kontua da, duela pare bat hilabete jakinarazpenak iristen hasi zirela, udalak inguru giro sailak atera duen neurri berri baten harira, eta neurri horrek murriztu egiten du tabernek, bigarren mailako lizentzia duten tabernek edo kultura elkarteek edo hilabetean egin dezaketen kontzertuen kopurua, bi kontzertu egin daitezke gehienez hilean eta aldez aurretik komunikatuta. Kontua da Gasteizko kultura eragileek, musikariek eta bestelako kultura munduan ibiltzen diren eragileek ulertzen zutela neurri honek zentzurik ez daukala, Gasteizko errealitateari erantzuten ez diola, eta horren harira elkartu ginen eta gaur deitu dugu prentsaurrekoa. Eman dira pausu batzuk udalarekin eta eskatzen duguna da lege hau ekaina baino lehen indargabetu dadila. Batez ere ulertzen dugulako Gasteizko kulturari zuzenean eragiten diola, bai esan den bezala eragilei, musikariei eta bestelako kultur mugimenduan ari direnei.